Primeran nago, zeinen ondo egin dudan lo. Gabon denoi, hemen gara? Gabon zuaitza, gabon ontza. Zuek ere zarataka? Hau eguna. Ipuina entzutera etorri gara. Ni prest nago. Ni ere bai. Ba gaur ezin dizuet kontatu. Egun osoan loseko egon naiz. Egia da. Ezakizuen nola egiten duen zurrunga. Eta zuk kontaltzen ezaguke. Ez da pentsatu ere. Orain nik lo egingo dut. Eta zaratarik ez egin. Bestela... Gaur eguzkiak ikusi du txikik eta adiskideek zer egin duten. Joango algara eguzkiaren gana. Bai! Zuhaitza erabat lo dago. Nire adiskideak joan egin dira eta nik jolasteko gogoa dut. Zer egin dezaket? Gaur gauean ez dut inora aurkitzen. Ilargia ez dago. Izarrik ere ez. Ni bakarrik. Gainera ez da lurra ikusten. Ikusiko banu ontzaren gana joango nintzateke. Ontza ez dut ikusten, baina entzuten dut. Behera jaitsiko naiz. Ez dut ezer ikusten. Adi egongo naiz eta bere soinuaren laguntzaz zuaitzeraino helduko naiz. Nor da? Ni naiz, Odeia. Gabon Odeia. Gabon ontza, bakarrik nago. Zurekin gera naiteke? Ondo da, baina ipuin bat kontatu behar didazu. Dadoa. Nik eta nire laguna basoa bizi gara. Bazen behin, untxi txiki bat. Bere amatxorekin eta itatxorekin bizi zen. Haren etxea lurrazpian zegoen, eta han, haien oel astozkoak. Asko pentsatzen dut, baina gehiago gu. Kementsu eta laitu, ederki gaude gu. Azeriak janai gaitu, baina ezin harrapatu. Azeriak janai gaitu, baina ezin harrapatu. Egunon, eguzki jauna. Egunon, Beltxiki, non dira zura adiskideak? Oraindik ez dira etorri. Baina berehala etorriko dira jolastera. Baina, elurra urtzen ari zara. Bai, Beltxiki, laizter ruda berria izango da. Belar berria sortuko da, eta loreak ere bai. Belar freskoa jango duzue, eta marrubiak. Ez alzaizkizu gustatzen. Bai, jakina, marrubiak asko gustatzen zaizkit. Perretxikoak ere asko gustatzen zaizkit. Ba hori guztia, udaberriarekin sortuko da. Eta irustak! Zenbat denbora irusta gozoak jangabe. Agian atera dira honezkero. Agian, begira, Beltxiki, handatu zure adiskideak, txiki eta katxalin.
No, haien bila. Agur eguzki jauna. Beltxiki goizeiki da, etzegoen bere etxean. Nire ustez, ur freskoa edatera joan da. Errekaren ondoan aurkituko dugu. Begira, Katxalin, zuaitza hauei laster ostoak sortuko zaizkie, kimuak dituzte eta... Bai, laster uda berria izango da. Egunak luzeagoak izango dira, eta mendian, denbora gehiago ibiltzen alko gara jolasean. Katxalin, txiki! Beltxiki, egunon! Nondik zatoz? Errekatik, ura freskoa dago. Etorri nahi alduzue. Bai, guazen! Eta orain, irustak biltzera joango gara. Nik nahiago ditut perretxikoak. Bakoitzak nahi duena bilduko du. Gehi beste bi, 6. Hiru ta hiru sei, hiru bederatzi, 10 bat kenduta bi egotzi, bat hogei, bi berrogei, hiru hirurogei, lau larogei, bosteunku. Begira, Beltxiki, irusta honek bosto ditu? Hauek berriz ez, 3 dituzte. 3 eta 3, 6. Zer ote da hori? Goazen ikustera! Begiratu beharrean, zergatik ez dira zuen laguntzen? Egia da, lagundu egingo diogu. Eta zer da hori? Auskalo, nik ez dut inoiz horrelakorik ikusi. Inurri, zer da hori? Ez dakit. Ez dut ideiarik ere. Baina oso polita iruditu zait. Utzi begiratzen, ea! Alde bakoitzean puntak ditu. Baina beti kopuru ezberdina. Hemen bat, eta hor 3. Hemen 2 eta hor 4. Hemen 5. Eta horrazpian zenbat? Ez altxatu, asmatu egingo dugu. Alde batean bat, gero 2, gero 3, beti bat gehiago. Beraz, Bat, 2, 3, 4, 5. Eta beste bat gehiago, 6. Zertarako baliote du? ez dut uste baloia bezala erabiltzeko denik. Kontuz! Ideia bat dut. Gauza hau gora botako dugu eta erortzen denean ateratzen den kopuru adina jauzi egingo dugu. Zer demontere daukate? Hori bai gauza bitxia. Nondik atera ote dute? Nik botako dut orain. 6. Nik ere horrekin jolastu nahi nuke, baina ez lidakete utziko. Nik botako dut orain. 1.
korrika joaten banaiz, kendu egingo diet. Bai ondo pasadu dala, bihar ere horrela jolastuko gara. Zeinen divertigarria. Bai, nik berriro ekarriko dut. Zer ekarriko duzu? Hau, gauza hau. Nola ekarriko duzuzuk nirea baldin bada. Nik aurkitu dut. Beraz, nirea da. Eman! Baina zuk ezenekien zertarako balio zuen, ni izan naiz gora bota duena eta jolasa asmatu duena. Eta zer, nik aurkitu dut. Txiki, egia da, ez da zurea, emaiozu. Ez da horrena ere, horrek aurkitu egin du, ez zuen berea. Bueno, baina honek aurkitu du. Berea balu bezala da. Txiki, emaiozu inurriari. Balu bezala, baina ez du berea. Zuk esan duzu. Nik aurkitu dut. Eman! Eman! Zuk aurkitu egin duzu, beraz etzen zurea, ulertu duzu? Txiki, ez izan horrelakoa. Gauza hori oso polita da, baina ezin diozu kendu. Egia da horren ez dela, baina ez dakigun horrena den. Beraz emaiozu, jabea agertu arte horrena da eta. Jabea? Hemen utziko dugu. Eta inor honen bila badator, eraman egingo du. Bestela, gurea izango da. Azkenean, hemen dago. Azkenean topatu dut. Azeriaren zen. Agur gure bitxia. Ikuste dutaren ez dela. Baina aurkitu egin duenez gero, hartu egin du. Eta nola kenduko diogu? Ezin diogu kendu, gu baino handiagoa da eta. Eskatu egingo diogu. Ez digu emango. Saiatu egingo gara. Goazen. Jan egingo gaitu. Zu lasai, zuetzaitu jango inurria zara eta. Ideia bat dut, inurria joan dadila, azeriak ez du jango eta. Azeri jauna! Azeri jauna, hemen nago! Behean! Zer nahi duzu inurria? Gauza hori nirea da, eta zuk hartu duzu. Eman mesedez. Ez, moñoño, nirea da. Alde mendik edo zapaldu egingo zaitut. Zurea baldin bada, jakingo duzu zer izan duen. Haren izena, gauza bat, hori daren izena. Ken zaitez hortik bestela zapalduko zaitut eta. Jan egingo du. Lasai, azeriek ez dute inurririk jaten. Ez dakizu zer den, ez da zurea. Gezurtia! Eta zer, ez dizut eman, ken zaitez hortik. Ez aldizu lotxarik ematen, nirekin ausartzen zara txikia naizelako. Nirekin ausartzen zara txikia naizelako. Ken zaitez hortik edo zapaldu egingo zaitu. Zapaldu egingo du. Ai! Zu oso handia zara, baina ez dakizu ezer. Ezetz jakin zenbat puntu dauden gauza horren alde bakoitzean. Jakingo ez dut bada. Ea ba, zenbat daude hemen? Asko. Asko. Baina zenbat? Asko, utzi bakean. Ez. Esan zenbat. Ez dakit. Nik ez dakit zenbatzen. Utzi bakean inurri nazkagarria.
joango naiz bai, baina hau eraman egingo dut. Azeria tontoa da. Ez dakitzen batzen. Inurria oso ausarta izan da. Zapaldu ez duenean. Non zaude, inurria? Harrapatuko zaitut, bai horixe harrapatuko zaitu danez. Ez nau ikusi, lurrazpian eskutatu naizelako. Bestela, sast, zapaldu egingo nindukeen. Agur neskamutilok, ondo ibili!